Ikusi aldo zuen moduan, umien egune ospatu da lehen aldiz Gernika Lumon irudietan ikusi aldo zuen moduan, zenbait ekintza egin dira eta dantza tradizionalak eskaini dira. Elai dantza taldeak antolatuta, euskal tradizio eta dantzak ez galtzeko asmoz, ekitaldi berezian egin dabe lehen aldiz esan bezala. Euskal Herriko talde ezberdinak parte hartu eben bertan eta danatariko dantza sorta erakutsi eben. Jaialdian, San Cristobalen hasi eta Gernikako kale ezberdinetatik kalez kale dantzaldiak egiten ibili ostean, Pasilekun bukatu eben Euskal Herriko dantza ezberdinak egiteko. Umei euskal tradizio eta dantzak ez galtzeko helburugaz egin dabe hau.
eta nortik beste. Bai, beste talde. Bai. Ton beste. Bai. Gero dan batera.
Ikasiko dabe, lau bloketan, bloke bakotzien dantza batzuk egingo dabe zanak alkarregaz, baina bloke bakotzazio aurretik, dantza talde bakoitzak bere dantzi egingo dugu zunatoki igarnia. Beraz, lehenengoak gugaz, oinarrinekoak izango dire, Usansolotik etorri dire, Euskal Herrian bertan Bizkaian, Ibaizabal ibaiaren ibarrean eman zituen bere lehen urratsak Usansoloko oinarrin dantzari taldeak 1986 urtean.
Usansolo eta inguruko herrietako gaztez osatuta dago. 30 nagusi, 10 musiko eta horien artean, eszenatokizen gero ikusiko dugu zenak, txistulari, trikitrilari, akordeoilari, txalapartari, albokari eta abarrak dela daude. 80 dantzataldien eta 14 joaldien. Euskal Herriko kultura eta folklorea mantendu eta sustatzeko asmoarekin sortu zen. Oinarri dantzari taldeak atzerrira hainbat bidaia egin ditu eta honako nazioarteko festivaletan parte hartu du. Holanda, Portugal, Bulgaria, Eskozia, Hongaria, Txipre edo Flandesko festivaletan. Usansolon ere urtero nazioarteko jaialdea antolatzen da oinarririk. 27 urte daramatza taldeak atzerriko talde Usansolora ekartzen. Dagoeneko 50 talde baino gehiago etorri dira Usansolora. Beraien herrialdeak ordezkatuz bakoitzak. Aktuazio hauetatik aparte, urtean zehar beste ekintza batzuetan parte hartzen da dantza taldeak. Non, Bilbo Gazte Nagusian, dantzari egunetan, Euskal Herriko hainbat herriko jaietan, olentzurietan, uniauterietan, euskal eskontzatan eta abarretan. Aipatu behar da, oinarrin dantzari taldeak joaldunen talde bat badaukala esan dugu hasieran. Euskal Herriko hainbat herritan parte hartzen dagoena. Eta oin prest dekaguz, euren dantzi egiteko prest dekaguz eta eszenatokira egongo dira. Agurra dantza egiten, Gipuzkoako dantzak dantza egiten. Seriotasuna eta jai giroa uztartzen da Gipuzkoako dantzak. Herri askotan tradizio handia direlarik. Agurra edo aurrezkoa ohorezko dantza da. Agintari edo pertsona bereziei zuzendutakoa. Aurrera Usansoloko oinarrin dantza taldea. Eta orain, euren dantza hau ikusi ostean, lehenengo blokea hasiko da. Dantzari dantza egingo dabe, agintariena, espata jolo txikia, banango, txotxongillo eta zaragi dantza ikusiko dugu dantzatzen, hemen dantzatak egoziak alkarradaz.
dantzari dantzatuko dabez, ume guztizek batera, agintarien lehenengo espata joko txikia gero, banangoa, txotxongiloa eta amaitzeko zaragi dantza izango da. Lehenengo blokearen ostean, gero Gasteizeko jare dantzataldea egongo da eszenatokira.
entzako lehenengo blokea amaitu dabe eta ederto baten egin dabe dantzan eta. Gasteizeko Jare dantzataldea egongo da eszenatokira. Jare dantzataldea ensaio egunea alde zaharrean daukan taldea da. Orain 15 urte hasi zen eta hasieratik Euskal Herriko dantza, musika, folklorea eta kultura ikastea zein irakastea izan du helburu. Horrekin batera, edozein herritako plaza, auzo zein kale eszenatoki bihurtu ditu taldeak ekitaldiz ekitaldi. Historian zehar sortu, mantendu eta partekatu diren dantzai eustea ezinbestekotzat jotzen dute. Eta Euskal Herriko nortasunaren eta kulturaren parte garrantzitsua direlako egiten dute hori. Hala ere, argi dute, ohiturak eta tradizioak denboran mantenduko badira, garaian garaiko gizarte mailara aldatu behar direla eta egokitu behar direla. Horrek izan nahi dau dantza, jantzi, musika edo abesti ez erreproduzitzea da moldatzea ere badakarrela. Eta horretan dihardu taldeak azken urteetan. Esan dugu duela 15 urte sortutza da, 15. urte hurrena dauka horton taldeak, eta loturetan barrena dabil buru belarrei. Beraz, ohore handia daukate gaurkoan plaza hainbeste talderekin elkarbanatzea. Plazetan, dantza eta musikaren bueltan, urte luzez jarraitzea daukate amets. Gero eta gehiago, gero eta nitzago, eta gero eta euskaldunago. Eta berpijana izango da, Jare dantzataldeak eszenatokira igoko dauzkun dantza. Beste askotan bezala, erritual dantza baten aurrean gaude. Non 8 dantzarik, katximorrorekin batera, Ama Birjinari prozesioan lagunduko dioten. Prozesio horretan, dantza 3 aldiz errepikatzen da ibilbidean zehar. Eta 8 dantzariak berriz, 2 ilara paralelotan, gaitaren doinuan dantzan ibiliko dira. Gaur egun, dantza ez dute gizone bakarrik egiten. Izan ere, herriko gazteek dantza berriro dantzatu zutenean, emakumeek izan ziren suspertze ura bultzatu zutenak. Horrek, ordura arte izazaguna zen arropa dantzan jantzi zuten herrikideen begiradapean. Gaurkoan, taldeko txikienen neurriko jantzirik ez dabe eduki, baina maiatzean zein abuztuan Arabako Errioxara gerturatzera gonbidatu nahi zaituztegu danoi. Beraz, esan bezala, Jare dantzataldea Gasteizetik etorri dana, berpijana dantzatzera egoko dorain eszenatokira. Txalo bero bat mesedez.
dugu zelan dantza hilaben eta bertakana dantzie gure uniek. Eta hoi, bigarren blokia hasiko da. Danak batera, horrek dizen, soso dantza, Gipuzkoako makil txiki eta Baztango eskudantza dantzatuko da bez.
laster eszenatokizen dantzan. Gasteizeko adurtza dantzataldie. Talde hau, 1974an sortu zen. Urte horietan zehar, pertsona asko pasa izan dira taldetik. Gaur egun, 5 dantzari talde dituzte. Aurrena, ertainena, helduena eta beteranena. Guztira, 100 dantzari inguru dira. Horrez gain, ez dira 6 musikariak ahaztu behar, taldean zati garrantzitsua bai dira eta. Elkarlanean oinarrituta betidanik lan egin izan dute Euskal Herriko kultura zabaltzearen alde eta kultura aberastasunaren parte den dantza talde bat ekarriko dabe eszenariora. Arrastariako entradillak, historikoki komunitate edo auzoen arteko mugek, pentsioak edo norgehiagokak sortu izan dituzte batzuetan. Baina, otxomaioen ospakizunetan, Arrastari eta Urduñako herrien arteko auzo onaren eta elkartasunaren adibide garbia da ikusiko dugun dantza. Lurralde desberdintasun guztien gainetik loturak estutzeko balioko duen dantza bat da eta. Maiatzaren 9 bakoitzean eta bezperan hirian, bizilagunak Antiguako Amaren santutegian biltzen dira. Aloria, Artomaina, Delika eta Pertangako komunitateek herri hauen arteko batasuna eta senidetasuna irudikatzen duen segizioan parte hartzen dute. Meza entzun eta amabirkinari kandelak eskaini ondoren, parte hartzaileek korro bat osatzen dute. Entradillak dantzatzeko. Euskal kulturaren testuinguruan berezia den dantza tradizionala da. Dantza hau, txistu eta bambolin doinekin laguntzen da. Eta ikusleek biba eginez animatzen dute parte hartzen duen herri bakoitza. Beraz, zuek be, animatzen zaituztet bibarekin animatzera. Aurrera, gure neskamutiak, aurrera!
deskantzela bero bat, eta bueno, laborren blokie, bukatu barik, amaitxiko dugu gortetik aldize, euritxazia baka, hemen emongo dut amaituta gaurko ekitalditzeri eskerrik asko lanari, Gernikera urbiltzearren eta Pazifikura urbiltzearren, horrengo batera arte. Gogoratu, Elaia egin urte beteko dauzela datorren urtien, eta ametik eta urteurrena bitartien hainbat ekitaldi antolatuko dauzela. Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.